Bonjour, moi c'est Yolande Alonso, j'ai 37 ans et j'habite à Saint-Sébastien. Je suis né à Saint-Sébastien et je suis comédien. J'ai commencé à apprendre le français à Saint-Sébastien il y a plus de 20 ans, je crois. Eta hau eta gero, erabaki nuen Frantzira jutea, eta ondoren profesionalki jo nintzen Suitzara urte batzuk. Nire harremana frantsesarekin dator, txikitatik, txiki-txikian nintzenetik, nik nire familiarekin oporrak betidanik Frantzian egin izan ditugu. Nik uste dut hasi zala pixkat nire harremana zuzena frantsesarekin. Ez zuzenki, ze, klaro, gu jote ginen Frantzira, baina nik frantsesa zenekin, nik entzuten nuen eta hor zegoen, ez? Baina hor pixkat hasi zen nire kuriosidadea hizkuntza honekin. Ondoren igoatzen naiz ere bai, nik uste mugaren alde honeko jende askok bezala, marrazki bizidunak txiki-txikia ginenean frantsesez ikusten genitula. Ezagun Le Club Dorothée askok ezagutuko dutela da frantses telebistako programa bat, nun marrazki bizidunak ematen ziren, eta guri txikitan ez dakizatikan ikustet bere garaian frantsesak asko ikuste zialako, marrazki bizidunak frantsesa ikuste genitun, eta horrela bai pixkat hasi zen hizkuntzarekin harremana, ez? Nik uste garaiko jende askorentzako gainera, ez? Ondoren, frantsesarekin nik izan duten harremana pixkat bertan bera galditu zen urteetan, ze enion kasu askorik egin frantsesari. Hasi nintzanean berriz antzerkia ikasten, erabaki nuen Frantzira jutea. Bueno, Frantzira joan aurretik, bai hasi nintzala Donostin akademia batean frantsesa ikasten nire kabuz, pixkat hizkuntza berreskuratzeko, hizkuntza indartzeko. Akademian hasi nintzen, urte batzutan egon nintzen akademian, eta ondoren bai jo nintzala Frantzira ikastera. Soilik frantsesa ikastera, orduan jo nintzen interkambio programa batean edo hilabete batzuk Frantzira ikastea, eta 2 urtez errepikatu nuen. Horria pixkat hizkuntzaren oinarri sendo bat hartu nuen, eta ja esan hankontxo nik nahi dut oraindik geroz eta gehiago sakondu hizkuntzarekin. Eta gero ja guztiz nolabait esateko hizkuntza nerea egin nuen Suitzara jo nintzanean. Orain dela ia 10 urte edo gehiago izango dira. Suitzara jo nintzen antzerki eskola bat egitera, antzerkia ikastea, eta bertan antzerki eskola eta frantsesezan. Orduan horri izan zen pixkat nire azkenengo bultzada edo auspoa frantsesarekin. Hor bai pixkat azkenean ikasketak frantsesez egiteak azkenean bultzada hori eman zidala eta horri esker hizkuntza menderatzea lortu nuen ia guztiz kakotxen artean, ez? Geroztik urteak daramazkit profesionalki afinkatuta Euskal Herria, Frantzia eta Suitzara bitartean, eta bueno, egia da hizkuntza oso present dagoela nire bizitzan. Zeren, hori, antzerkia egiten dute frantsesez, ez sistematikoki, baino bai regularki, eta frantseseko klase partikularrak ematen ditut, ere bai, Donostian. Eta hori izango litzateke pixkat, esan behar dut, jarraitzen dutela ere bai nire oporrak egiten Frantzian beti bezala, ez? Jende asko bezala, Pirinioetara urtero goaz, familiak duen apartamendu batera area goaz, urtero. Orduan, hori izango litzateke pixkat nire rekorridoa hizkuntzarekin gutxi gora bera, eta holaxen.